eguraldia eta bero egiten dula, baina... Aita, diru emango mesedez? Bai, noski, Tintxo, beto gazu eta gogoratu, ondo pasa. Itxoin, zurekin noa, Martin. Aita, niri ere diru emango mesedez. Bai, bengatu hori bendeko gazu. Eta bozo egio taxi hartzeko barro duzu eta gogoratu, alba da Martinekin itzuli edo bestela beste norbaitekin. Bale, eskerrik asko, Aita. Agur. Zete paso! Pepe Lerdo! Nik egoerago ikastolako irakasle batekin bizi izan nuen, nazka eta ezintasuna sentitu nituen. Festa batera joaten naizen bakoitzean, egoera hau gertatzen zait, nire anaiarekiko mendeko sentituz. Nik, neskek egunero igarotzen duten egoera bat bizitzen nuen, eta nazka eta sarea sentitu nituen. Zer gertatuko litzateke egoera hauek mutilek biziko balituzte? Aizu, nora zoaz zara jentzita? Horen badakizula zergatik esan dizuten hori, nola sentitu zera? Hori neskak iagunero pairatzen dugu. Zer egingo zenuke horrelako egoera batean neska bati egingo balitu? Horren badakila da neska defendatik. Halloween aterako zara? Noski. Gogoratu, berandu bultatzen bazara, bueltatu kale argitzutatik, edo bestela norbaitekin eta alba da taxia hartu. Baina ez aizia. Nola sentitu zara? Bueno, pizka bat arraro zen ez dut egoera ulertu, niretzat hori arraroa da. Neskok, festetara goazenean horrelako egoerak jasatzen ditugu. Zer egingo zenuke erradikatzeko? Nire ustez hau guztia da matxismoarengatik eta orduan hau etentzeko hurrengo generazioak hobeto hezi behar ditugu. Azeti paz! Neskek, zoritxarrez, egoera gozko sentitzen dugu. Nola sentitu zara? Akosatuta sentitu nahi. Bai. Eta zer ingo zenuke egoera hau erradikatzeko? Egoera horren aurrean, euskarri jantuko zuten.